Hor dago, ez? Listo, bai. A ver, Mikel nahi desu. Beste barik azaldu. Ezoiko osoko bilkura. Lehenengo puntua, artekoa eta onartzea. Hala, protestango zuen. Badago altaraz arazorik gure idazkari behar. Bastaba arazorik hau dekretuak, alkatetza dekretu bigarren puntuen zeu zer lehen komentaz dugunik, zeu zer badeko zuen. Bueno, hirugarren puntura udal aurrekontu aldaketaren hasierako onespena ikusten badugu. Badakigu zer dan asuntu ez da. Ditamena dago, Laugarrena. Ditamena aldekoa izan zen. Horreko zure, horreko botuak, bildu GTI bir, EAJ-i, hiru erabaki proposamena, hasierako onartzea hor ditamenean juntan aldaketa hori, 15.000 euro hasierakoa kontoien, 56.000 euro sartzea. Eta azkenengo definitiboak, 71.000, bale? Bozkatu mesedez, segur? Bildu? Eta EAJak ez, eta arrazituko eta forbet gure bozka, putzu eta aurrekontuetan komenta genuen bardineaz, badakigula, gure azpiegiturak hobekuntzak behar dituztela, baina hemen egon ziren aurrekontuetan sartuta diru bat, orain 2.000 eurora heldu dela, eta uste dugula, Gatikeko herrien badauzela beste inbertsio batzuk, ez dugu esaten hau ez dela behar, baina, oinarrizko zerbitzuak eta lehentasuna gehiago jatetzen dugu. GTI? Bai. Ordan aldeko botoak 5. Kontrako botoak 4. Onartzen da hasierako aurrekontu aldaketa hau. Kasu konkretu goetan Bizkaiko aldizkari ofizialera bidaliko iragarkia 15 lan egunez zendaurrean egon dadin, eta behin 15 lan egun hauek iragarkianak kolektinekoak igarro ostean, reklamaziorik ez badago, definitiboki onartutzat emango da hauze modifikazio, eta plenotik pasatu dabe eta ezkenik ipiniko anuntzio definitibo boletine, Bizkaiko aldizkari ofizial, bale? Betiko, antzeko modifikazio egiten dugu zantu. Bueno, laugarren puntu, udalditzan parte hartuko duen, udal ordezkarien aklarazioa, lehenengo akordioaren aldaketa, ez? Pentsaten genuen bi parteide zirela, eta azkenean bat da bakarrik, eta Alberto izendatzen dugu hori egiteko, ez? Ordezkaritza egiteko, udalditzan izenean. Gatikeko udalan izenean, udalditzan. Uztaia 4 izendatu genuen 2 titular eta 2 ordezko, bez, eta ordezkari bakar bat komisioan komentatu genuen, proposamena da Alberto izendatzea. Ordezkari udalditzan. Naiz eta asamblean, zinegotzi guztiak kontseiluan, Albertoren izendapena. Ordan diktamen bat dago baita ere, hau batez usteetan hartu zelda, hau batez dago diktamen. Baita ere... Tuko diktamena... Handeko botua hori hau batez diktamen izan zen, eta orduen Albertoren izendapen erabili proposamena, GTI bat alde, bildu bat, alde eta zueko nintzen. Orduan hau batez
batez aldatzen da bidezko uztaileko akordioa eta bidaliko dugu udalbiltzari, noski. Aldaketa honen berri emango ditzago udalbiltzari, ja definitiboki Alberto Patikako udalde ordezkari udalbiltzan izendatuz, bale? Bosgarren puntu da orduño gara. Udal titulartasun edo administrazioko bideen aprobetxamendu berezia arautzen duen ordenantzaren aldaketaren hasierako. Olartena da hasierako zena, gero publikatu eta bagizu zein da hori ez. Urtarrilean hartu zen hasierako akordioa aldatzek eta bat egon zen 6. artikuluan, 15 lanegune ipintzen eban eskaerak ebazteko epea, eta 3 hilabetera luzatu genuen, hasierako honek emaki dauetako prozedura hauek ebazteko epea, orduan jendaurrean egon danean, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu da hilabete batez jendaurrean egon danean, eta red elektrikak egin eban martxoen 14 uste, bai 14 izan zela alegazioak egin zituen, eta alegazio horiek esaten eban 3 hilabetera aldatu beharrean 15 lan egunez mantentzea arrazoi batzuk ematen zituen, ez? Orduan, nik txosten bat egin eban, alegazio horiei, eta besteak beste txosten honetan aipatzen dudana da, durak esaten dute ez dagoela akordioak ez duela motivazio hori, eta nik txostenan aipatzen dut motivatu behar direla egintza administratiboa, baina hemen kasu konkretu honetan dauz ordenantza baten aldaketan, ez? Eta gero baita ere, eurak esaten dabe, 3 hilabeteko epea ipintzea ez daukala sentido komunik. Ez daukala sentido komunik. Eskatzaileak premia aurki dezakete eta beste ondorio eran batzuk egon daitezke, beste motivazio batzuk egon daitezke permisua alik eta lehenbailen emoteko, eta nik txostenean ipintzen dut, naiz eta guk ideia eta ipini, horrek ez duela zertan esan nahi, beti 3 hilabetea hortu behar direzela permisu hori emoteko. Ez nire txostenaren arrazoi nagusienak, arrazoi txosten hori entzat hartuta, diktamen bat egon zen, eta diktamen hau ere, usteetan dagoela, hau batez, esan diten. Orduan, erabaki proposamena da, red elektrikaren alegazio ezetza emotea, eta guk aurrera jarraitza gure aldaketakin, orduan, urtenko pausua da, nik Bizkaiko aldizkari ofizialera bidaltzailea behin betiko aldaketa, 15 lan egun izan beharrean 6. artikuluan 3 hilabete izan ez. Bale? Orduan gustatzen dugu, esanez? Baitu alde, jateikoa? Bai. Eta zuek? Bale, hau batez. Bale, orduan bidaliko iragarki definitiboa ordenatzen da boletinera eta notifikatu dugu. Hone, red elektrikari. Nik txostenaren berri apurbete mantiet, orain ofizialki notifikatuko diogu akordio hau, eta 3 hilabetetan aldatzen dela ordenantza puntu. Bueno, 6. puntua, bagizu baitere, finantza iraunkortasun txostenan berri ematea da. Bai, komisionean egin dena. Aipatu nuen komisioan nola aurten ja arau fiskalak indarran daude, pandemiarengatik eta hurrengo urteetan etenda eta suspendituta egon direnak, eta orain diruzaintzak erakin edo remanente tesoreria bidez egiten direzan aldaketa guztien berri eman baiako diputazioari. Lehenengo aldaketa hori da, informean ipini duguna da, igestei datozen kreditu batzuk konprometituta daudenak, aurten jarraitzen dago zerbitzuak edo obrak, eta orduen ordaindu egin behar direz, eta horregatik, diruzaintzaren gerakinatik kopuru bat hartzen da, bertan informean ipintzen dana,
eta bidaltzen da kontu ematen jako honi, diputazioari. Azken finean da hemen kontu emotea eta diputazioari kontu ematen jako. Hau uste eta maieran dagoela. Amaieran ez dago aparte, PDF-a, aparte dago PDF batean. Ez que hori konozietan... Bai, hemen dago, bai. A incorporar, hemen sartzera, 212.328,25. Bai, beste PDF-a batean dago, bai. Vale, orduan emango dutzago kontu ogasunari, ez? Udalak eman, Relaciones Municipales Diputazioa. Bueno, horretzen dugu orain, remanentadaz, 780.000 eurokoa. Bai, kontu neuki baita ere, bai, hori da, lehenengo incorporación de remanentes egin danetik, bai, horre batzen da moduen. Horre kontuaren eren bat bitxi gora bera, deko poltzan remanente dezak. Horrezak, espedet erdenot, datetzeko, 212.328,25 euro daka, erabiltzea proposatzen da, eta likidazioan, urrengo PDF-an, urrengo puntuan, agertzen da, remanente tesoreria abenduaren 21. Igezu abenduaren, orduan, horri, kendu baiako 212.000 hauek, eta horri, amaur lagun negun horiek pasatzen direnean baita ere, claro, kendu inbarka joko, 26.000 euroiek frontoian aurten sartu direnak. Frontoiaren aldaketaren berri urrengo plenan emango dut. Gauzatzen denean, definitiboki aldaketa hau beste txosten bat egingo. Bueno, eske, kreditu adizional guztien txosten bat egin barra. Noizan hemendik han pasauko 10 txosten hau. Antzekoak izango dire denak eta... Hauze kontu emango dugu plenan. Diputazioa eta urrengo puntua bera. Orduan, 7. puntue, hori 2023ko udal aurrekontun likidazio horrekin etorri da, teknikarien ja prestatu da eta amen dago. Eta horren kontu emotea, baita ere badeko zure. Bai, hau kontu emotea da, komisioetik pasau egin zen, egia da baita ere, aurkin laster baita ere, honen berri bagiro emango dela, kontu orokorraren eraketa prozesuan gaude, eta maiatzean bada epea bateira laster, agian maiatzeko komisioan sartu bako da, kontu orokorra pentsat lehenengo aurkezpenak eta presentazioak jendarre hori ditzeko, kontu orokorrak uztailaren 21, baina lehenago onartu behar dituzte ayuntamentuak, eta betiko lez kontu orokorrean baita ere komisioa egiten dugunean, kontuen komisio berezian, emango da likidazioen berri eta gainontzekoak egin berri, eta etorririk ez Ibezeko orgularia, hemen esplikazioak ematen etorri. Baliteke maiatzean komisio eguna aprobetsatzea baita ere, kontu orokorraren asunto hauek baita ere zehartzeko komisio horretan maiatzean. Eta hori da, azken finean da, berri hau da kontu ematea, hemen ez da, tenik eman behar, kontu orokorrean emango dira onartzen, hemen ez. Bueno, beste barik. Bueno, azkeneko puntua. 8. puntua, eta importanteena, eskaerak eta handela. Gaurko importanteena handela. Bai, zenbait puntu. Herribideen inguruan, errezelpikak onartu du tuaren inguruko zigorra, hori zaitu irakurtzea? Bai. Tuaren ingurukoa bi zigor ipiniak ebatan, hirigintza araudi urraketakatik, eta bestea erribidea baimenik gabe erabiltzeratik. Orduan esan digute, bai, guk ez dugu alegazio hori aurkeztuko, mesedez errezigoa pasatu, seguke horreiketa ingo. Importantea. Ari dira V41,
ez dudala zati txiki hori hormigonatzen, ez dakit horretarako baimenik eskatu duten. Porque, claro, onartzen dute aurreko erabilera okerra, eta handik hilabete batzuta hasten dira adibide bat hormigonatzen, ziurni baimenik gabe, galdetzen duguna da ia baimena eskatu duten. Baimena eskatu zuten erabiltzeko. Abenduan. Erribide hori erabiltzeko eta guri pasau jako denbora, eta silentzio positiboa daiki hasierako 30 metro horiek ordenantza aplikatzen dituen erabilera edo arategiaren barruan. Hormigonatzerik zaindik ere aipatzen. Orduan, non geratzen da udaletxearen papera honetan ere. Eta ze urratze eman daitezke honen kontra egitea du. Onartu zigor bat, eta handi bitxira beste bide batean nahi dutena egiten hasi. Hor badegu beste arazo bat ere, hori guk inventaria eta dikun rekorridua ez da pentsale ez dela benetako bidea da. Bai, hor zen, ez da baina hartzen zuen subestazioen alde osoa osati bat. Hori ematen du nahiko argi geratu zala, hasierako metroa zirela. Labradorantza justo bajatzen den tarte horretara ino. Tarte hori... Eure prest dago ziren hor nazten sartzeko, baina gu horrez gara sartu ze... azken baten metro biko iten batzu berdin da. Baina, hala ere, ziur erribidearen zati hormigona dut. Hormigona da. Ez da gitu non geratzen den herriaren eskubideak, inventario ipatu da, hori argi dago bide hori herriarena dela, enpresa bat etorri da, eta hormigonatu du. Ez dakit zer egin aldu, no? Paralizazioa bota, egintea ustean. Permiso erabiltzeko badaik. Izuzko dinona da, gauza da, erabiltzeko baimena. Eta beste gauza bat da, eta beste gauza da, adibidez, gero, nahiz eta gorain hormigonatu, gero, bi urte inguruen, bi urte ez dire ibiliko kasu konpetu horretan. Ez kontua da, egokitzea aipatzen dela ordenantzan, eta hor ere eztabaida luzeak eta sakonak ditu, zer da egokitze. Eta ordenantza berak zer zehazten duen eta ikuspuntu ezberdinak egon daitezke. Orain, hormigonatu. Baimenik gabe, eske ez da langile bat bidaliena eta ez da hormigonatuko dugu. Zer nahi dut. Eta aurretik, bai, onartzen dugu, zuen jarritako zigorra. Bitarteke bigarren zigorra. Ordenantzak ere hortaz ere zerbait aipatzen du. Medidas cautelares... Eurak independiente dira, suposatzen dut hormigonatu dutela, gero apurtuko dutela. Baina, ezin dut hori. Baina permisoan ez da hori. Eskaeran ez zuten gauza horiek aipatzen. Agian ez du pentsatu behar aurrean daukagula multinazional handi bat, Red Eléctrica de España deitzen dela kriston boterea dekola, eta pentsatu bezagun, edozein herritar, edozein erabiltzaile, edozein eskari egiten duen edonor, ia olako zerbait egiteko aukera dekon. Eta ia utziko genioken olako zerbait egiten. Hori da plantatu behar duguna. Hori plantamendu dana lehen erabiltzen zana, eta orain egiten dana, ez da berdina, herritar bat egitea hori egiten dugu eta ganera txalotu egiten dugu. Lehen holan izaten zan, herritar asko bere etxera edo bere inguruti dagoen herribideak laguntza ebezan haurek atuntzen eta mantenitzen. Baina, klaro, honek etordien planen hemen zer aldaketa bat dago. Besta era batera hartu erdire honek gauzak. Eta nik ulertzen dute, askotan Juan Carras eta berbetan, eta joder, si nos hubieran hecho esto en no sé dónde, aplaudíamos. Batzuk kontzak hartzen dute, eta beste batzuk kontzak hartzen dute azpiritura bera. Orduan, ez da biztortu, arautegi badago eta aplikatu gara. Bueno, aplika aldo segur,
ez dago arazorik, otros 3.000 o 2.000 o 5.000 o fianza para que dejen como estaba. Hori da. Bidea berorretan utzi bat. Baina horrek automatiko... Ordenantzan oinarrituta, Ordenantzan oinarrituta. Bidea berorretan utzi bat horretan. Eta zigorra. Asuntua da kamioiak apurtzea eta gero konpontzea. Zu dinuzu moduan, permisoa daukate. Era ortodoxoa izango zen izuzko bai. Erabiltzea apurtu eta gero konpondu bat dute. Fijo agarra direna por silencio administrativo. Gero konpondu bat. Ordenantza jartzen du. Ordenantza. Badala udalteknikari bai onara, adostu zerbait zerez, zelan egin jarraipen bat egin, zer batzen dan zerez. Ordenantzan ipintzen du, apurtzen dozunean konpondu bat. Baina beti teknikari baten eta adostutako prozedura, bai, udal teknikaria beti egongo da gainean. Beraz, zigorra. Egon ziren, prozedura da, apurtzen dutenean gero konpondu bat. Karta argieto ere, baina, claro, dormimos ez da malduro jakela, bere momentu zeritik hori. Baina bai, administratiboki. Aurrekariak ikusita, argita baki dago, eurak, badakite lapurtuko dutela, horregatik hormikonatu dute, gero kamioiak pasatzeko, zer bestela kalteak... Gaina ez da guztia, zelan kalifikatu daiteken udala eta udaletxearekin, hemen finkatu ditugun arrotiarekin daukaten jarre. Ez da eztako kalifikatibo, hori katxonde bat. Ez dakit ez da zelan irekitzen zaien atea ona sartzeko, ez dakit zein era tekniko egiteko. Da, lotzagarri, hauek zelako harinkeriz jokatzen duten hemen finkatzen diren arrotegiarekin. Hau bat egiten digute hasieratik. Eta hau da beste adibide bat. Berek zatu dut idatzi bat, ontzat ematen jasotako zigorra. Eta dikitzira, hormigoan un camino sin notificar absolutamente nada. Son simultáneo. Zertik hori horretan, onartu dute zigorra, eta zigorra. La realidad dintzako zigorra martxa eta ordaintzea espera minuta. Hori, hau bat egiten dute, hori da kontua. Bia, bomba saltame la norma, pago y ya está, ya dito. Bariko bat, azatuko bakito eta hori ningura, ez elektrikakin, bebainoan, alegazioak erantzun doguz, eta horrekin komunikazioa. Eta gero dute eskari bat, bere garaian inzuden eskari bat, beste bide hori, egokitze lanak, Google-iraino doan bide horretan, tubo bat ere zeharkatu bat zutela, gure galera ze horretan dago. Tuboaren asuntua? Ez. Bideoaren asuntua, aspiraino asuntua. Hori da. Egiten zuen eskari bat, egokitzen azteko, kablea dijoan bide berdinatik. Eskaria egin da dago, eta gure galdera daia ze horretan dagoen eskaria. Hori. Zera erantzunak eta egin behar ditugu, zera, esposaketa eta egin zana jendeak formari erantzun. Eta erantzuna egin da prestatuta dago, ez da? Azkenen orduan iritsi da dago. Auzotarrak zara gaztean dutela gire. Eta kontutan izan da zenolako erabilera duten orain arte herribietan, esan nahi berek dute eskari bat, oso polita irakurtzen duzu eta da marabillosoa, baina, klaro, izan behar da orain arte zelan tratatu gaituzten herri bezala. Hori Zanpandoan alpatu, martxoan, plenoan agertu Zanpandoaren asuntua. Precisamente esan, erabilera horrengatik neurri batzuk planteatzen zituzten, egutegi batzuk eta ordutegi batzuk, baldo bat egon zen, berroen genuen martxoko plenoan horren inguren, egia da, plataformaren alegazioa txostena gaur egitzi da, horren erantzungo jate plataformako alegazioa. Eta horren bideoaren inguruan hori izan ja, praktikamente horrek, bigarren horrek eskara bat egin zuen, hori da bigarren fasea deitzen dena. Esan ebatzi, 15 egun horiek pasau ziren ayuntamentu buruak, ze otsailean be komisioetan egon ginen eztabaidan ebatzi edo ez, horrek dirua zegoen baita ere, kasan inguruan eta hori. Eta gero martxoan, Espainiako Kontseilu Ministroaren ebazpena, boletineak, Declaración de Utilidad Pública proiektuaren lau ekintza horiena, linea osoak edeko Declaración de Utilidad Pública por la necesidad de ocupación, baita ere, Autoridad Administrativa de Construcción badakizu iritsi dela, hori da. Hori da, Ibarneko galdera da, ia ze goeratan dago berez,
kontu hori. Ze herribidetan beraiek ze eskubidea daukaten orain, ministro kontseilutik pasatu ostean, PIK izendapena, proiektua PIK izendapena jaso ostean, ja... PIK aurretik zaukan, hasieratik. Proiektu de interés comunitario da Europakoa. Bai, hemen behar zuten Espainiako, de hecho, ministro kontseilutik pasatu zenean eman zioten izendapen hori, Espainiatik. Behar zuen tramitazio hori. Bueno, bai, PIK esan 2017 zaukaten. Juncker komisionakoa. Bai, Espainiakoa bat zuen. Bai, hemen Espainiak, plan de transporte de energia elektrika bat onartu zuen 2020-2024, eta horren ondorio egon dira tramitazio guzti hauek eta dekogun deklaración de utilidad pública momentu honetan, boletinean argitaratutako eta autoridadeen administrazioa guzti. Hori da egoera. Txosten bat bidali jako red elektrikari eta honek alegazioena, barikuen plataformari erantzukan kaiako, eta bidali beharko txostena alegazioena eta hori juridikoak egin dutena, erantzuteko horren inguru. Ordan ez dago argi zen dan egoera, orain momentu honetan. Declaración de utilidad pública. Gutxienez tramite amaitu behar dugu, eta orain arte ez dabe txostena juridikoa, eta orain amaituta, gaur dakigu amaituta dagoen, baina dakigu guri erakutsi dozkulako, baina hain garen entrega barik dago, ez da inori, ez da kompleta. Eta kompleta horita gure planteamendu da lizentzia motea erabili egiteko hori bidea, baina erabiltzeko kondizio udaletxeak markat dituzuen. Kontutan izan da, orain arte, egin duten bakarra izan da, eskubiak eskatu eta bete beharrak horrelako triunfo. Eta ordenantza berak ere hori aipatzen ditu, media kautelarrak eta abar. Gaztako diru pilo da, Munter deken hori izaera hori zerean, administratiboki udalaren gauza bera hogiko beste dirua gaztaterakoan bere. Garen se gasta 4 que 8. Eta nik uste hor kontutan oki berkula eta atento honorgo dela udala gure gainean. Praktikamente bat izan beharko duan dagozen arazoka. Eta jente gitxila, praktikamente pasabide jaudabetik nortzuri zuzenean kalte ingo zena hortik pastetea. Larrateko jentek eta horrek arazo hori alde, baina praktikamente larratera ez dira sartu dingo. Ez dira sartuko, ze gero txofer dut, Zegor gozean, jolet ordamenti erri erdiki kamik karratera, eta ara egon dire, ez dutzetea atzen segidu, baina horrek obrako dire, hemen ez dago horre neurri hortako obrarik. Hiru bainera, kotxe baina nina da bizetan. Eta hola pasatzen dire, egunero, txoferrak ez dugu, behirako zereti honber bat dugu, zerimontazioan autorizat, behimena deke handi bilego. Baina autopistati, igual dorko de Kantabriati, eta saber, zeus esaterronez, eta horre zeuzenean dautuz autopistati. Eta erreinak dit imazten direz, baina garan ez dago prest. Eta prest ez dagoen artean, hamen irko dira aldan lehikutik, eta hori pasaldako, larrateko jenteri eta beste igual zereko dure, kanpo poleko jentek dure. Baina, bueno, besterik ganen egon eta gauke neurrik alik eta gogorren emini eta beste gauz asko ez dakit zer egin dut. Badeko beste galderatxo bat, azken bola honetan Frantzian agertu den Detroitko gazteluaren ganeko planak edo, ez da ditu dugu formalan, honetan hori egiteko asmoa dagoen, hain zuzen be sarrera kobratzarena, horre egingo den konponketa lanak ikusi izateko,
eta horri ze nolako etiketa jartzen zaion, ia aktibitatea dan, edo ez dan, horrek ze ondorio ekonomiko... Seguru, hemen ez dabela aurkeztu inolako baimenik eskatzen, obrari buruz bai, obraren baina aktibitate hori eta Bere eguna erazten bada, eta geratzen bazara hori, eso gomatzen da zarrera, baina ondako da, baina azken arabareko hori pentsa gauza. Eurekin dabela, sondeo apurbet, eta horretarako prentza bat izango de, laguntza emoten dutzen az, beha desoak planteen, Eta horrekin lotuta, hor momentuan hori azaldu zitzaigun, Zubitikara gorantzako horretan hori udal jabegoa ez dagoela, ala badao, ez dago, zertan gelditu da hori, eta albo kalteak ere, jendea baldin badator, aktibitate ekonomiko bat bizitatzera, eta zigur nago kotxe guztiak udal jabego terrenetan aparkatuko direla, ia horren gainean zeu-zerra horrekusita dagoen, ez dagoen. Badago udal honek egineko akatz bat, eta niretzan negargarria da, ze hau batez hartu zen, erabakia, euren eskakizun batetik, dokumentu pine bazan hemen, eta teknikariak egin zuen informea, zure artekoak. Informe bat alde eta bat eta beste, eta plenoak erabaki zuen hau batez. Ez da errepide publikoa. Eta honintzek lehen gonde esan zuen komisio baten, lehen publikoa zen, ze errepideak guk ordaindu gehiagoaren konponketa eta bat, da ez? Ordu? Hemen dago limbo juridiko bat, orain, niri bakarrik datoz burure, konpondu aldala, beste pleno bat egin, saiatu juridikoki justifikatzea, erabaki hori, eta publikoa jartzea. Eta publiko, erabilera publiko deko, eta claramente, gainera, ordainketa mantenimenduena bat da beste publikoa da, eta hori konponketa bat egin zen, baina ez dago argi konponketa egin zanean zati hori publikoaz. Segurazki privatuaz. Baina diru publikoaz ordaindu zen. Ja, baina, bueno, bai. A ver, garai horretan nik negoen hemen, ez dakiz gertatu zen. Orain bere, baina nik, claro, nik parte hartzen du, ze nik baita ere hori nik nigola azaltzen nabil, eta además fuera del orden del día. Osea, prestatzen duzunean, ingu. Eskarak eta galderak direz, eta nik parte hartu dezaket, ja, faltaria más que no pudiera gure inventariotik kanpo dago hori. Udal inventariotik kanpo dago, zati hori edo bide hori. Eske aldaketa bat egin zen, udal inventarioan zegoen, aho batez onartu zuen pleno honek 2009an, Zubia eta Zubitik Gazteluraino, eremuri pribatu zen. Akordioa dago hemen, 2009an plenoak Diputazioak ordaindutako Zubia. Bai, por unanimidad. 2009ko hori espediente bat egon zen, eurak alegazio batzuk egin zituzten, inbisakoak ziren garai honetan, eta beste partikular batzuk. Alegazioak egin zituzten, aparejadoreak, garai honetako aparejadoreak. Informea egin eban, garai honetako sekretariak, beste informe bat egin eban, eta hemen, plenoak ebatzen zuen, Zubi eta Gaztelurainoko tram hori pribatua zela, inbisarena, kasu konkretu hori, garai honetan. Bale, eta orduan hori, zugen da, Butreko transmisioarekin batera Butreko jabeak duela horren jabegoa, edo Claro, inbisari erosintzon. Berak itzi aldu, Jabeak edo badago derecho paso, edo... Berak paso eskubidea lagatu behar. Ez que gauza da privatu izatea, baina gero beste gauza da paso eskubidea. Erabilera publiko... Beste gauza da paso eskubidea. Erabilera publiko... Erezionatu berko duguna, eta egon, horre aktivitate ekonomiko bat egongo bada, horre interes privatu bat egongo bada, arrezkoa oso handia... Ez dakit, pentsa maia, egia esan ezagutzen dute zen ausolide batzuk,
eta antza bazartu dira Andre horregaz, gazteluko Andre horregaz lehen baino gehiagotan, eta printzipio, atze bizitza modu jartzen dagoela, baina aktivitate asunturik ez dut zikoenta, baina jartzen bada, baina ikusiko da, baina. Miguel, egin zuen berba eta esan dut zen hori ez dela erabilera publikoa betiran idegola, eta berba daude... Referentikak ere, ano guztiak errespetatuko dituela, horrekin erreilatu zen, eta ikusi dugu horretik abestelako kontu bat akarrela. Ni daki dela, zuzenean bere eurako ordezkari badeki, jabeko ordezkari badeki, baten edo birritan egon naz, baina beste pertsona da nire lankide bat horrean, askotan ibili da euren ordezkaria da eskuletan, eta inoiz ez da kontra nipin edo zalantzan jarri pasoa dago nik. Osea da privatu izan da, baina paso, de hecho, horko partikular batzuek, horre negozioak dituztenak ere mugetan eta hori, mikrobusak eta beste gauza batzuk pasatzen dira, zubi horretatzen, eta ganagu batzuk, eta... Bihar esaten badu, ez, ja... Printzipioz, pentsan agertu dana edo Davidetan da, bisita giatuak. Ez, bidearen inguruan ez nahi, orain arte ez duela pegari jarri, baina bihar pega jartzen du. Beste modu batean galdetuta. Horrek, aktivitate horrek espadago izango inolako ondorio ekonomikorik udalean, kotzeak udal parkinean edo udal terroetan aparkatzak zentzurik lukiko luke edo behartuko genuke jabea bere gaztelu horrean aparkatzen. Edo ordaindu edo gaitekin bat atera, bat duela aktivitate ekonomiko bat egongo bada. Ondartzadekinak oza egin dut. Igual ondo legoki batxosten bat eskatu, jo bezet. Kronikari bateri ze horatan dagoen hori eta zer aldatu daitekeen jabego hori. Porque esan du, etxe bizitza da, baina etortzen da, etxe bizitza bezala dagoenean, le pega la pedrada eta zendu handia da, punto, ez daki. Eskultura dandeko bera, eta pasatzeko metro terdiko pasabidea izango da. Eta neria karantzen duela. Arrisku hori badago. Momenturan hitz politak dira, baina arrisku hori badago. Bai, eta aurretik... Arriskoa bera etza da. Forma de prevenir, pero Arriskoa bera etza, ze subia euren jarriko bada. Así como puta madre. Jausteko gogo batza? Lehen zegoen arazoan. Esaten du, orain emetik ez diko txea pasako. Hemen biziko naiz bi hilabete. Bestean parkin publikoa da, udaran jende asko goten dago, eta ez da zertan bizita gidatuan egon behar. Gotuz, parkin publikoan, ordu beste asuntu batzu daude, baita ere. Momentuz, prentzantak egin. Realitaterik eta eskaririk izan. Bueno, komentateko baita ere behargintzako lan postuaren tramitazioa egin dela, tokatzen zen eta pasan urteko antzera planteatu da egitea. Juan Karrek eta eskatu den langile bat uda garai hortan laguntzeko beste nokorro izan. Eta gero baita ere bidali zutela diputazioak plantea dituen diru laguntzak. Azpiegitura terako, ez? Ikusen bat. Kirol azpiegitura. Lehizu din departamentu. Bera komentuzku, atletin zeden komentuzku eta aurre hartuzku. Deialdi bat Naiko orain arte horrek espitzuke gestionatzen izen dauz, espitzu apirilean badua eta aprobetzu bai honen gainean ez dakit zelan... 15 egun dauz, prestatzeko, eta zereko fronteko zera planteari sorti. Egin da egon behar dau, edo ez dut Bai, balorazioa bat egin behar dugu. Ze pasadan urteko frontoian egin zirezen frontisaren obrak bere igual sartu lehik ez dakiz Horiek erdiak egiten sartu diz, eta ja justifikata daude. Baina zu dinozuna, nintze, eske, klaro, ez ditzun lan pila bat egin ditu, eta orain dauz gaudenak, eta adibidez diru laguntza batzu, eta
nik laguntza behar dut beste pertsona batzuena, eta estamos a lo que estamos. Había un montón y de 5 que estamos, ahora somos 4, pues pasa lo que pasa. ¿Vale? Que no son los subvenciones, son más cosas que habías dicho. Pues bueno, pizkanaga aldo. Ze, claro, bakoitza bere lan ditu baita, hogeita zan. Baina, bueno, hori da, aztertuko dugu, ze beste gauza batzutan open administratuta, baina berak alkateak esan duen moduan uste, maiatzaren 3 aurrera 15 lan egun ditugu, aurrekontu batzuk aurkeztu beharko direz, beti lez egiten dena. Dani memoria bat egingo dau, aurkeztuko dugu diru laguntza deialdi hori, eta esleitu beharko, onartu dozue aurrekontu aldaketa bat, kantxa eta kantxa obra hori aldatzeko, indarran sartuko da ekainean, eta, pues, arian, poco a poco, vamos ahí, baina, onintxe diongo duan, maiatzetik aurrera ez ditzu jaz dago. O sea, estamos como estamos. Planteatu dugu igual planteate bestara bat kontratatzea, ez ditzu aurkutzen duzku batean bateri bere aurkeztu daiten. Nik komisioan planteatu zen hemen apirilean, ze, claro, hemen zinegotzi batek esan zuen, ostras, apirilean amaiatzen da zer gaur, no sé nik ja bentsat karatula pliegoena egin prestatuta daukot. Otra cosa es que nos echemos a la piscina, ze. Ez ditzuren antzeko bat bilatzea ez da erreza. Ez ditzu zan multidisciplinar. Baina, ni bentsat pliegoak eta hori nik, claro, baina eske nik ez ditu pliegoak horatzen. Beste, aldate bateko eta batera batekin. Hori, behargintzako asunto eta bere, berak ebaten zagoen. Berak ebaten, eta beste gauza batzuk, eta berdintasun, eta langileak, eta foroak, eta dena. Vale. Tegik besterik, edo... Zuzer gehiago komentatu dut. Jaietan, markoian sartu dira, ez? Bai. Egiten eta hacer por hacer, por joder. Bai. Un sábado partido. Zua, zona zu. Zuen zeuden altegi eta... Osea, kanpoko parte. Barrakoian artean eta sarrerakoak atxe... Bai, izen zan nipetot jostailuren bat plastikuzko edo zer plastiko izen zan, egon zan nahan erreta. Jostailuren bat edo. Eta atea forsata esan egon. Ez, a ber, ja dira berdina, egualdide politikoa buskatu zutenak, sarri batean bestea grabak ez dire masiarekin ibili direna errikoak esan direla eta horrek garbitzen dizenak horrek ez dire zezen. Eskerrak. Normalean horrek ez dire zezen. Harrika batea, bentanea portutze etxeko. Bai? Bai, eta harri batez, punteroan irura sartu dira. Jaietan, Osea, oia joan jendea... Erun batatik egin. Oinez joan ziren. Ze kamioan bombada bituzu bai eske, ara sartuteko Ez zaren hor flankoan, gu beti bizi zen garen jaien herri. Eta bigarri bat eta ondo zaketea, ez zuz apurtu behar. Baten aloe bera bat ez duzatzen eta urrengo urten horan txikitsu bat etxizatzen bakatu pasadan urtea gaitu. Oingo zapatureko suposatzen dela izango dela potentena, hori guarda seguridadena hori kontuten arrunte dau. Bakarri zapatureko, barik hartu gure kontuen kostatzen, jaile botatzen da guarda seguridadena jartzen, nik, planteatu albada, pasar zapato nintzen zan, egunen asentzu izango zara, bertoko jenta taldeak eta hori. Zapatu eta zein eta hori emitatzeko azketan. barikuen iruretan baitu leko Eta puntu modea bere barikoen ningu modogu. Osea, gulote zan, iruretan arte izango da, baina jente pilo bat. Eta gazte pilo bat izan. Hori neko dago la soskorik, ez da, komentatu hori enpresan hau da, etzetu egiten da, ez da, segurtasun... Joan Karrek eskatuta, Osatzean guk pentsa du, giltzeko juber jakoa eta sarratute giltzeko, karo,
alde besalte A ver, Adán, Santo, gure da naldi, baina ziko Aurrera pasioa Se va a empezar a llamar su orpeña. Eta zaran duripera, eta A ver, Zebarikuen ez dago ezer, ostantzian, zapatureko bai, baina barikuen, a ver. Gusto modo zuen. Gazteazan badako eskatu dabe, ja kontainerrak itxean baduz, eta claro, ez da eus kontainerrik, orduan eurek ekarri dira ez dakin joan jaitzek, eta bai agatzeko nideen. Eta pentsa ere, leku dekela baien barrun, eta ia generadora bere arazartute. Horratzera... Horratzen, ningo dere, justo txosnan albon, kontainer batzu. Baina kontainer horren baia batzukaz, eurek egarri dira. Bai. Eurek niko dira, eta justo hona sartu baino lero, ez da moztu hori itxaso. Jo, leku pilo bateko gomen barrun, gure dozue, generadorea, barruen bada espada. Seguro? Ba, seguro horrego da. Seguro horrego da, fuertena hor gazte buruen izango da. Kometa duzun hori gazte asamblearena, ordenantza lako guna urgalean, betetzen dauri, egin dauri. Dana betetzen dauri da. Oin, ordenantza hori, bueno, hitxo ingo dugu beste komisio batean, edo. Bai, baina ordenantza guztiak hori Iker saiatu da, eta Iker esan da. Fiantza ipini dabe, eta hori bai guk premisoan ipini dugu, eurak responsalia direla, seguro responsalia den zibila, eurak kontratatzen. Hori ez bada diskriminazioa, apagai bamonos, esan danetzea jaibatzerdeari seguroa beraien kontu. Hori beti anik, baratzea dara eta 8 urte San Juanak antolatzen. Eta seguroa zuen kabuz. Ba hori, baina jaibatzerdea ez. Jaibatzerdea deko ordenantza bat, Eskatu guzti modua, no sé. no, jaibatzerdearen kontra, no hecho, a la ordenantza horretan izbiten dagoena. Ez más, ordenantza horretan jaibatzerdeak ez dut karnizarik eskatu behar ezartarako. Ez da fiantzarik bitzia. Batez. Bueno, Bai, gehiagorik. Eskarak eta galderak continuará. Aloña,